Arratsaldeon guztioi, gure gaurko gonbidatua Itxaso Bidegain da, ingurugiro teknikaria da eta Ilundain Fundazioak bultzatutako Aterpeak proiektuari buruz hitz egitera etorri da. Arratsaldeon Itxaso. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Pixkat urduritasunarekin, ezta? Nahiko. Azkenean pentsatu, beti egin behar duzula, zuk dakizun proiektu bati buruz, izan ere zu bertan zaude lan, ezta? Bai, baina lata ere ez da berdina, Normala da. Zaituko gara mantxo egin nahi duzu egiten, lasai egoteko. Bai, hobeto. Lehenik eta behin, konta iguzu pixka bat proiektu honi buruz, zertan datzan, zer dela eta garatu den? Bueno, proiektu hau, Aterpeak proiektua, Ilundain Fundazioaren barruan dago, innovaziokoek asmatu zuten, pentsatu zuten, eta bere eginkizun nagusiena da zaurgarritasun egoeran dauden gaztei laguntzea, bai gizarteratzeko eta baita laneratzeko. Azkenean Ilundain Fundazioa ere horretan lan egiten du eta ari hori jarraituz ate berri bat zabaldu nahi dugu. Egia da bai, finantziatzailea Nafar Gobernua dela eta baita Innova Sozial taldea, La Caixa Obra Sozial eta Fundación Caja Navarrak osatzen duena. Proiektua guztiz berria da edo ja denboratxo bat daramatzazute honekin lantalan? Begira, nik dakidala, 2005 urtean hasi ziren jada abikutsaren batzuk jartzen, zintzilikatzen ekintza ezberdinetan. Baina ja berez proiektu bezala 2018an aurkeztu zuten diru laguntzak jasotzeko, lehenengo 2008an jaso ziren diru laguntzak Nafarroko gobernutik, eta 2019an, aurten, Innova Sozialetik. Eta zein izango zenuke dela proiektu honen helburu nagusia edo helburu nagusiak? Bai, helburu nagusiak, hiru bat daudela esan dezakegu. Alde batetik esan duguna, ez? Zaurgarritasun egoeran dauden gazteriari gizarteratzeko eta lana aurkitzeko erramintak ematea, eta beste punto bat esango litzateke ingurugiroa hobetzea. Ingurugiroa hobetzea nola, kasu honetan, abikutsak jarriz animalia ezberdinetzako. Ez dira bakarrik gaztientzako, baizik eta egiten ditugu ere ugaztun gutxi batzuentzako ere. Eta gero ere nahi da finantzia autonomoa edo finantziazio autonomia edukitzea, behin diru laguntzak amaituta, gure kabuz inolako laguntzari gabe aurrera jarraitzea. Momentuz, nolako harrera izan du proiektu honek Iruña herrian edo Nafarroan? Bueno, oraingoz pozik gaude. Udaletxe ezberdinekin, 4-5 bat udaletxeekin, konbenioak egin ditugu, hitzarmenak sinatu ditugu, gero beste gutxi batzuekin egin ditugu ekintza konkretuak, eskolekin oso gustora gaude, baita bolondrez talde gutxi batzuk ere mugitzen ditugu, eta gero ere aurten hasi gara nekazale enpresekin. Izurreteak kontrolatzeko era ekologikoago bat, abikutsak jartzea, adibidez, sagardietan edo horrelako tokietan, hegazti horiek intsektu selikatzen dira, eta intsektu horiek dira sagar, mahatxetan, euren harrak usten dituztenak, edo pixkat izurrite horiek kontrolatzeko era naturalago batean, produktu kimiko gutxiagoekin. Eta gutxi gora bera, zenbat langile egiten zarete lanean proiektu honetan? Guztira 6 gaude. 3 daude zurgindegian,
Jon, maisua, eta bi langile hauek daude 6 hilabeterako, hori lehen esan duguna ez, arazoak dituzten pertsonak bai gizarteratzeko edo lanabiatzeko laguntza txiki bat ematea, esperientzia eduki dezatela bai kutxak egiten edo hiri altzariak, jolas parkeak, egurrarekin egin daitezken gauzekin pixkat esperientzia eduki dezatela. Eta gero beste aldetik, gaude bi ingurugiro teknikari, Xabi eta Biok, eta koordinatzailea Sara. Eta, 6 hilabetero daude langileak, eta orain bi ditugu, eta nahi da martxotik aurrera 3 langile egotea. Guztira 18 pertsona pasatuko dira proiektutik. Osongi. Eta gutxi gora bera, zenbat gazteri ematen zaila aukera proiektu honetan parte hartzera? Komentatu duzun arazoa dituzten gazte hauek. Diru laguntzak dauden bitartean, idatzi zen 18 gazte pasako zirela. Eta bai zenbaki bera bai emakumeak eta baita gizonezkoak ere, ez batetik gehiago baizik eta ahalegintzen gara kopuru bera izatea. Orduan, orain arte pasatu dira 5, falta dira beste 13. 2021 arte, beste 13 pertsona pasako dira, 6 hilabetez, zurgindegiko makinak nola erabiltzen diren ikasten, kutxak egiten, margotzen, muntailan, danetik pixkat. Eta zer moduz antolatu dira orain arte? Nik uste dut nahiko ondo antolatzen ari garela. Hasieran izan zela pixkat zaila, hasiera guztiak zailak direlako, baina poliki-poliki bagoaz gure bidea egiten. Osongi. Ja gutxinaka ere proiektua aurrera ematen ari zarete, baita ere kanpainaren batekin, crowdfundinga, ezta, laguntza eskatzen ari zarete internet eta sare sozialen bidez, baita ere, ezta? Bai, proiektuare aurkeztu zenean, gauzetariko bat zen, pixkat merkatua begiratzeko, zelako harrera izan dezaken guk saldu nahi duguna, crowdfundinga egitea. Orduan orain dela aste bete edo gutxi gora bera jarri genuen martxan, eta 2 hilabetez egongo da zabalik. Nahi duguna lortzea zera da, dirua gazte hauek kontratatu ahal izateko. Naiz eta dirua ez lortu, 25.000 euro lortu nahi dira, baina ez baldin badira lortzen ere, berdin proiektua aurrera jarraituko du. Proiektuaz aparte baita ere, prestatu ditzen dituzute jostailu batzuk, ezta? Kutxa batean sartuak, jendeak erosi ahal izateko eta pixkat ere kontzientzia hartzeko, ezta? Azaldu guzu pixka bat ere nolakoa diren. Crowdfunding horretan 3 aukera daude. Bat da kutxa zero deitzen dela 5 euro gutxienez ematea, ez? Eta gehiago nahi bada, gehiago. Eta gero beste 2 aukera daude. Kit basikoa edo kit osoa. Kit basiko hori eta baita arrunta dira jolasak. Esperientzian oinarritutako jolasa da. 6-8 urte bitarteko aurrentzako prestatua dago, edo behintzat urte horiekin kuriositatea badute inguruan zer dagoen jakiteko, zer gertatzen den, bakigu beti egiten dizkigutela zenbait galdera. Eta hori zergatik, eta nola, hori guzti horri erantzuteko, hauek izan daitezke jolas interesgarriak. Orduan, esaten izun bezala, zati bat, kita, arrunta, da, bialtzen dugu kutxa
muntatu gabe, bai, eta bost margoekin, eta gero erosten duenak margotu dezake nahi duen bezala, eta zintzilikatu hegaztiren batek edo animaliren batek, zeren intsektu batzuk ere sartzen dira, erabili ditzaketen. Gero, kit osoan ere ematen da kutxa muntatzeko torloju eta guztiekin noski, margoak, eta gero beste gauza batzuk ere gehitu ditugu. Beti bialtzen dugu kutxarekin, eta kutxa honetan bi entrega egingo dira ezberdin. Hemen daukagu kutxa muntatu gabe, torlojuak, margoak lehen esan dugun bezala, eta gero bi txandatan emango dira ipuinak, hor ikusten ditugun bi txoritxoak, zeran da, kutxa nola egiteko instrukzioak, eta kutxa hau guk gauzak gehiago berrerabili behar ditugu, zeren badakizu Jon, zakar asko sortzen ditugula, eta askotan zerbait kutxa barruan ematen digute eta hartzen dugu barrukoa eta kutxari ez diogu garrantzirik ematen. Pixkat horri buelta emateko hor ditugun txoritxoekin hemen berrerabili nahi da atzekaldea, hauxe eurak aurrek margotzeko aukera dute eta jolasteko ere bai. Ez? Adibidez, bai. Gero, imaginazioa hor bakoitzak berea du eta denbora pasatzeko edo ikasteko beste modu bat. Eta lehen esaten izun bezala, bi ipuintxo prestatu ditugu, Xabi, nire lankidea eta biok, beste ipuinak egiten dituzten batzuekin eta marrazkilari batzuekin, eta orduan eurak egin dute euren nola egiten den ipuina, eta guk pasatu dizkiogu zenbait gauza. Kasu honetan, plumita eta pikito dira bi amilots, edo amiltxori, eta orduan pixkat euren ezaugarriak edo zergatik egiten dituzten zenbait gauza, zergatik etorri diren hirira, basoan bizitzeko aukerarik ez dutelako, nola adibidez ateratzen dituzten kumeak dituztenean, nola ateratzen dituzten euren gorozkiak kalera usainek ez egoteko. Horrelako gauza kuriosoak kontatzen ditugu ere ipuinetan eurei buruz, amiltxorei buruz ikasteko. Edo gehiago ezagutzeko, zeren eskolekin eta irakaslek ez dutenean lantzen txorien gaia, nabaritzen da zelako urruntasuna dagoen natura eta aurren artean. Lantzen denean edo herrietan bizi direnean natura pixka gertuago dago eta zerbait gehiago badakite, baina konturatzen ari gara geroz eta tarte luzeagoa edo zabalagoa dagoela natura eta gizartearen artean. Orduan hori murriztu nahian eta gerturatu nahian horrelako gauzekin hasi gara. Ikusten dugu ez hainbeste gauza dira, oso interesgarriak guztiak, baina netaz aparte ere, proiektuaren barrean prestatu izan dituzute hainbat hitzaldi eta tailer, ezta? Bai, normalean orain arte gehien bat edo hitzarmenak egin ditugu edo sinatu ditugu Iruñako udaletxarekin, Aranguren ibarrarekin, Egues ibarrekin eta Noainekin. Orduan eurekin hitzarmenak daudenez, errazagoa izaten da toki horietan ekintza konkretuak egitea. Adibidez, jantokiak aurrek egiten zituzten
jantokiak, kutxa bezala, egurrezko jantokiak montatu eta jarri. Edo erastuntze jardunaldia Solinan ere egiten duguan, hegazti asko mugitzen direlako, zer gehiago, aztarnen tailerra ere, pixkat ibilbide bat egin eta ea ze gauza aurkitzen ditugun, azaldu ikusten dena, bai landaredia eta baita animaliak ere, pixkat naturarekin zerikusia duena. Osongi. Eta pixkat itxaso elkarrizketari amaiera emateagatik, etorkizunari begira, proiektu honek evoluzio bat edukiko du, hilabete urteetan zehar, edo momentuz ikusiko duzute nola doan proiektua erantzunak aztertu eta gero erabakiak hartu. Bai, helburua hasieran esan dizuen bezala da diru laguntzarik gabe bizi izatea. Orain, hori ikusiko da urte hauetan. Gero horrekin bakarrik, hau da, zurgindegitik eta ingurugiro lanetatik atera ditzakegun diruarekin aurrera jarraitu ahal baldin badugu, pues perfecto. Eta espero dugu horrela izatea, guk lan egingo dugu horretarako. Osongi, espero dugu proiektuak aurrera jarraitzea, jendetzak ere proiektu honi buruz konturatzea, eta espero dugu erantzunak ahalik eta hoberenak izatea datorren hilabete eta urteetan. Bai, baton batek informazioa nahi baldin badu hemen jarri dugu badazpada gure webgunea aterpeak.eko eta hor ikusi ditzake bai abikutsa ezberdinak egiten ditugunak, gure jolasa, crowdfundingean parte hartu eta beste zenbait gauzatxo jartzen ditugunak, hor begiratu. Itxaso, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, espero dugu dena ondo joatea eta proiektuak aurrera jarraitzea. Zuri Jon, zuei eskerrik asko.